Zena zuko pizaten? Ni haitzi bai. Bueno, bukatu dago. Etan txau, zer nahi zu, zela entorriko nintzen, ba? Ba, kizu, sakatu danare. Bueno, hartzaldine jungara ondarrura, bizikletan, Ez dauka bizikletarik. Zelako ze, eta xapaeni, txau. Ba, ez daukat. Bueno, ordune, nahi muzik... Ba, jungara du. Bai, zeuri... Bueno, nintzako karre asku bat, Vale, nintzako bizikla, vale. Vale, ordune, esto problemari, no? Esto. Bueno, nintzako No, moian. Vale, zure txoko dugu bat. Vale. Orduan, gero arte. Ba, esto problemarik, Vale, gero arte. Gero bakixo ondarroa zumbi gara neskakana, Vale. Ea, metxerua. Jolde! Epa, ez dakizu emoten ondota. I ez da zere metxeru beze, sino que merkaderio unostuta. Hori zopetako. Ies ordudan, ba, ondi jogo bostetarrilla. Denporazko hauko hau. Bitu, fija, Aupa, Makenro, hoi barria! Zu baina bio ganaz behintzat. Beiratu!
hona, etorri. Bai, zeu, etorteko. Ba, noia. Bueno, ba. Ikusi zune, zemia. Ez, lehen jungara ondarru ez dakio ez bat ikusi. Zuru zaoz. Bai. Ba, ez etorteko adin ganera, Baska ez jaukate txikota. Bale. Ikusi zuen zemia? Debetan juna lagunak ino nioko zagotu. Noni ez da hori un santarra? Ez da problemari. Bator, bueno, horti juna lagunak ino nioko ez datorri. Bueno, horre biliko da jolasean. Bai. Tranquila, Andrea, ez dugu lo Ba? Bueno, ba, bator, ez da adin etorteko ikusten bazu. Vale, Jun oraintxe, agur. Bueno, zu jungo itxik eta ni beti. Vale. Etorri, odola dago. Bai, odolara. Eta behando? Odola da. Tranquila, Andrea. Bai, baina behando dago. Bizarko topako ula ba. Ez zinegarri. Bizarko topako. Txerria, bertuko da. Maritu duzula bako. Tranquil. Andrea. Andrea. Bizarko dala. Horren besteak beste batera izan alda. Odola txerri batera behitza. Handik hilabete batera, dena ahaztu ondoren, Felix bere ikastolakoekin arratsaldea pasatzera doa.
Segi aurreruz. Laster noia. Zato zala? Ba noia. Jun aurreruz. Jungo nahi neu.